Momentu honetan, 1000 langabetu inguru zenbatzen dira Arratian. Udaletan ez dugu baliabiderik egoera honi aurre egiteko, eta eskualdean ez da Diputazioaren enplegu planik somatzen. Garai bateko dinamika berdinekin jarraitzen dugu, eta etorkizuna eraikitzen hasteko unea heldu dela uste dugu. Eta gu prest gaude elkarlanerako. Horregaitik, larunbat honetan, sakoneko ariketa bat egingo dugu. Egoeraren diagnosi zorrotza osatu eta eskualdeak ardatz hartuko dituen garapen eredu orekatu eta sustraitu baterako eredu berri bat aztertuko dugu.